Aniztasunaren kudeaketa Urola Kostan programa gizartearen aldaketagatik sortzen da, azkenean gizartea aldatzen da eta horrek inpaktu zuzena dauka enpresetan. Europa mailan hainbat herrialde dira lanketa egiten nahi diala eta hemen Urola Kostan guretzako egokitutako erramienta bat edo nahi genuen sortu. Horretarako eskualdeko hainbat enpresek hartu dute parte, alde batetikan autodiagnostiko erramienta bat egin dugu eta bestetikan praktika honen gida bat. Hirugarrenik azkenean ekintza plana ereduak ere landu ditugu. Lo que es el programa para la diversidad nos ha dotado sobre todo de herramientas que nos van a favorecer el clima laboral dentro de la empresa, la satisfacción de los trabajadores. También el poder crear equipos diversos, enriquecedores, eso todo permite que la empresa sea más eficaz y sobre todo que haya una imagen de empresa mucho más moderna, más actual, que pueda corresponder a lo que es una empresa del siglo XXI. Ikusi genuen garaia aldatzen dela eta gure gremioen beharren arabera askotan etorkinak eta kanpoko jendearen beharrak gau. Eta gau, emakumeare gremio honetan ez da sekula ibili eta pixkanak emakumea sartzen nahi dira. Horren ikusi genuen jende hori gestionatzeko zerbaiten beharrak genula. Horren mankomunidatik programa etorri izan da aniztasun hori gestionatzeko programa honek baliabide asko ematen digu. Con estas incorporaciones somos capaces de involucrar a los trabajadores en proyectos que van más allá de la pura producción y además se van a sentir orgullosos de pertenecer a una empresa que se preocupa por construir una sociedad guipuzcoana más justa, que da igualdad de oportunidades a todas las personas, más sostenible en definitiva. Zumaienan, ikastetxeko gestio orokorrean argi ikusi dugu beti aniztasunean joan behar dugula aurrera. Baina momentu honetan Urola Kostako programan parte hartzeak diagnosi bat egin eta hemendikan aurrera eman beharreko pausoak argiago izatea ekarri digu. Datu soziodemografikoek erakusten dute aniztasuna gaur egun. Emakumeen lan munduratzea, migrazioak, bizi itxaropena luzeagoa dela, aniztasun funtzionala duten pertsonen laneratzea ere hor daola, aniztasunaren kudeaketak, ezberdintasunak aukera bihurtzen ditu. Eta funtsezkoa da enpresa kultura aldatzea.